Gaurkoan Estitzu Arozena eta Odei Sagardia ditugu hemen, ongitorriak Saloa Telebistara. Eskerrik asko. Aurtengo Nafarroa Oinezeko bertsolaria eta komunikazio arduraduna. Orain dela aste batzuk kanta eta bideoklipa atera zen, eta konta iguzue pixka bat nolakoa den, erreakzioak, prozesua... Seko nahi pixka bat. Ni letra egila izateaz gain jardueratako batzordean aritu naiz hasieratikan, eta orduan izan da lehenbiziko aldia indutela letra bat hain barrenetikan ezagututa edo, ez? Egia da lehenbiziko doinua eman ziatela, doinua eman ziaten, eta ordenagailu egina eta non sartu behar nituen hitzak, eta gero jardueratako arduradunekin erdi solastu genuen zer zen helburua zein ziren hildoak, eta pixko bat hortikan joan zen, ez? Gure jardueren lotura ari edo eramaten du memoria historikoa berreskuratzeak ekintza sortzaileen bidez, ez bi gauzak batera eginez. Eta pixko bat hortikan, bai, ez? Toberaren berreskurapen bat badago, aginako bidea, Franco garaien, Gerra Zibilaren ondotikan hor bide hori egin zutenak, eta pixko bat gogoratuz gauza horiek, eta etorkizunera begira, pixko bat hildo hori du kantak. Eta gero bideoa, Xumar Altzugaiek egin du bideoa, eta bere hitzak edo nolabait hartzeko erakutsi nahi zuen ikastola ez dela matematika eta inglesa ikasteko toki bat bakarrik, baizik eta ez, harremanak, bizitza, ez, eta nik uste dut hori isladatzen dela ere iruditan, bai, ez, ikasgela barreneko ikasketa prozesua, baizik eta ez, inguruan, naturan, lagunekin, olako ikasketa prozesu bat. Eta nik uste dut emaitza nahiko ona izan dela ez dakit. Bai, komunikazioaren ikuspegitik, ikastola mailan eta herri mailan harrera ona, jendiri hau nizu gustatu zaio, bai kanta, bai, baina batez ere igual hori irudiek sentiarazten dizutena. Aurren naturaltasun hori, Xumarrek hor bilatu zuna, aurrak deskubritzeko duten ilusioa, eta gero kantak eta letrak erraten duen guztiakin batin, jartzen zaigu oioi purdia. Eta kanpora begira, oraintxe hasi gara zabaltzen sare sozialetan, eta oraingo zarrera ona ikusten dugu. Ea, horrela jarraitzen. Jotzen gara begira YouTubeko ikustaldiak zema diren, aia igotzen diren. Bideoklip polita da, horimen pertsonalak ere, nire kasuan jolasten ari dira etengabe aurrak, ni gogoratzen dut, ni hori ere egiten nuen, eta Nik uste du dela, bideogilearen errekurso guzik, ez paratuk hori isladatzera, ez, eta lortzen dula, ez. Efektu politak, irudi politak, lehenbiziko plano pila bat. Igual ohikoa da, eolako bideoklipetan ikastola guzi atetzea patioan, eta irudia itzabalak eta planoa itzabalak, eta nik uste du lortzen dula aur bakoitzaren, ez, arpegia, eta uste dut polita dela zentzu hortan. Denbora asko eman zenuten prestatzen, edo zaila da koordinatzea musikarekin, ez dakit? Nik uste dut erabaki zela zeinek egin, hasi zela musika egiten, niri presa pixko sartu ziaten letra entregatzeko, eta entregatu nuen, eta gero estudioa libretzeko lako, gero bertze bilabete luzatu zen, gauza honiz lotu behar dire, gero grabatzeko, eta gero grabazioare... Eko abudu egin zuten, grabazioa, baino... Bai, gero erduzu zera txukundu, eta gero irudiak bat egin, eta... Ezkerin hilabetetako prozesua da. Eta lan handia, ehundik gutxi aurre eta helduk hartu dute parre batez ere aurrek, eta hori dena koordinatzeko, gehiena dago ikastolako irudia, baina gero ere bai hasiera eta bukaeran daude mendian, bertze irudi batzuk, iragana eta oraina, horra gertzen diren tobera jotzen eta hori dena eguldia, azkenin, eta gero ere gudenak gaudela ere, bertze lan batzutan, hau dena dela momentu libreetako denboretan egiteko, orduan bai Xumar eta bai jende gehiago ibili dena ingurun, ordu haunitz. Epe gutxin, baina ordu haunitz sartzen, dena ateitzeko egunerako. Gero bazegoen ere bai, ez, noizko kanta, ez, bazegoen ingurun, ez, noiz, eta nahi dugu eta lasai, gurrian da besta, atorreko da, eta sekretupean gorde delako dena. Bai, leloa eta logoa bezala, talde komunikazioko batzuk bagenekin, jardueretako, baina bertze guzik aurrek ere grabatu dituzte irudiak kanta aditu gabe, eta izautu gabe. Eta horrek ere sortu du gogua, denak ikusteko batin, bete zitzaigun ikastola, denak ikusteko momentu, bideoklipa eta politia, bai. Guztientzako sorpresa orduan. Bai.
Itxe gehienetan nahiko Nahiko gordiagoa misteriotsua izaten ari da, zorokorrin, ez? Odakizu, azabaltzeko arriskoare dago, aurkezpena baino lehen, eta orduan ikustu dut. Batzutan zuzara lehenbizkoa ikusi nahi duna, nik bideoklipa ikusi nuen bertze guzikin batera. Nik kanta bai aditu nuek, letra iteko, baina bideoklipa ikusi nuen denakin batera. Orduan bai. Lesakan nola ari da bizitzen guztia? Antolaketa, prestakuntza? Nik uste ilusio handiz. Ja darama urte bete edo gehiago. Ze usteaz, apirilan hasi ginen iaz, lekukoa urrian hartu genuen biana, baina lehenagotik hasiak ginen lanin, ze lehenagotik jakiten da non izanen den. Eta urte bete lanin, baina gero eta intensidadea handiagoekin, bilera gehiago, gero eta lan gehiago, baina ilusio handiz. Eta jende haunitz lanin, eta gero bigarren aldiz den horrekin ere, aitatxe eta matxe haunitzek bizi izan zuten lehenbizko, orain daude ere batzuk lanin edo aurrak zaintzen, edo... Batzuk batzordetan, hortzik aurra zaintzen, hortzik borondatezko lan pila bat egiten. Nik uste diferentzia handia dela antzinko nafarrainiztekan ondara, ez, orduan egun bat izaten zen, eta egun horreri begira izaten zen antolaketa guzia, eta guain pixko bat bihurtu da nafarrainiz urtea, ez, urtean zer ere ekitaldi pila bat, eguna berare, ez, bertze dimensio batzutan egiten da lan. Eta odeiek randuna, eskerrak, ez, azkenin bertze belaunaldi bat badugula ere, babes osoa ematen, eta aieri eskerreari garatetzen. Eta ez bakarrikan guraso eta aitatxe amatxik, bertze laguntzaile pila bat. Ikastolakin lotura zuzenik ez dutenak, ikasle hori izan gabe, ikasle horiak ere pila bat, baina... Herriko jende haunitz ere, lotura gabea ere, bai kantan lagundu dute, eta baita ere, ari dire, taldetan lanin, edo taldetan lanin ez egonda ere, egun berezietan, ekintza, egin ditugu, ekintza deixente duatloia antolatu genuen, aginan ere, orain dela gutxi egin genuen oroimenei lotuta ere bertze ekitaldi bat, eta azkenin lana da, hori dena prestatzea, eta jende ari da laguntzen, eta konten gaude. Izan ere, orain, aste honetan zuen txokoa jarriko duzue San Ferminetan, eta ere ekintza asko egongo dira, ez da? Bai, gure kasun hori da zaitasun bat, Lesakan ere San Ferminak ospatzen dire, motza gu dire, bortz egun dire, ez bino, azkenin han bestaua aintzineko prestakizunak, han ere ikastolak jartzen du ostatua. Hemen ere ekitaldik eta gero herrin inplikatu dagoen jende pila bat ezen dela etorri, musikaria delako, edo hartze kultur mailan parte hartzen delako, edo ostatu bat duelako, edo zailtasun bat suposatu digu oiniztxokoak aurten, gure herrian ere bestaditlako. Hala ere, saiatu gara egitarau polit bat egiten, 6an hasiko da eta 14 arte, egunero izango dire ekitaldiak, eta bat bino gehiago egunero, eta bai, hortan aritu gara pixkot. Pirritx Porrotx eta Marimoto txek txupinazoa botako dute, aurrekin, eta gero hori, ostalaritzakuk ere hor daude atope prestatzen dena, egun hauniz dire, eta dena, talde guzik, azkenin gaur daude hor montaiakuk montatzen, eta gero jardueratakuk dena betetzen, eta... Guain kezka hundina guraldiak ematen digu, hain bertzeko lan hain bertzeko egitaragoa prestatu, eta guraldik ze... Ez dirudia itzona ingo dunikan, baina, saiatuko gara entzineratetzen dena. Adin guztientzako programa gainera. Bailazoak, kontzertuak, janaria guztientzako. Bai, egurdin hori da txupinazoarena, eta gero bertzegunetan arratsaldeko 6an hasiko dire ekitaldik, eta normalin 6tako ekitaldi hori bai aurrentzat, aurrei bideratutako ikuikontalariak edo tailerrak. Jo ala jo badago errezera. Sagarrakin, txalapartak, gitxako bat, hori reautorizatzen dela publiko guztientzako eta 6an damio. Normalin 6tako, bertso saioa ere bai, barainengo bertso eskola eta Lesakakoa, eta gero ja bai berbena estilora zerbait, gero kontzertu desberdinak ere bai, eta gero DJak ere nik gustu guziak eta di guztiak asetzeko moduko gitarau bat dela. Eta Lesakan? Lesakan ohiko San Ferminak udalak antolatzen dituna, gero txosnaguneak ere badu bere zera, eta ikastolan partetik, gure partetikan, ostatua eskainiko da. Bertze gitarau gehigarririkan Lesakan ez da antolatu, ezin dugu. Nahikoa Iruñin. Bai Lesakan, Iruñan bezala ere badugu Nafarroa Oinezeko denda, urte guztien zehar materiala saltzen aritu gara, asteburutan ere irteeretan eta, baina bai San Ferminetan ere izanen dugu plazan ere San Ferminetako arropa saltzeko txoko bat. Denda badugu, baina pixko eta parte gelditzen da, eta jendia ibiltzen den inguru hortan, ikastolako ostatua eta baitere material salmentatxoa ere
izanen dugu. Iruinen ere izango da material salmentan, horbaitek. Baitere. Arropaitz polita dago, eta ez arropa bakarrik, denetik. Aterkiak ere bai hori etxean. Denetik antiplorak, bero handia egiten badu, behar den guztia. Pañuelo garria. Kamisetak ere bai. Orain arte ze ekintzak egin dituzue eta ze ari zarete pentsatzen edo nola prestatzen ari zarete, ze prestakuntza egiten ari zarete? Bueno, jardueran aldetikan, ekintzak izan du dire, lehenbiziko aurkezpen bat egin genuen, Nafarroinez bazetorrela, eta Iruñan aurkeztu zen lehenik, baina gero lesakan egin zen aurkezpen bat, lehenbiziko material, udazken neguko moda esfiletxo batekin batera, eta gu hasi ginen horri antzerkitxo bat egiten, sartu ginen gure taldea bete-betean horretan. Gero izan genuen Harritxuloko bertso trama bat, horre aginako bideo horren orduko trabajadoreak gogoratuz, gero izan du genuen duatroia, gero egin genuen erraldoien topaketa bat eta erronka txikia, gero aginan egin genuen oroimenei begira ikasi edo bertze ekitaldi bat agitzunkigarria izan zena, orain dugu Nafarroinez txokoa, eta gero irailako badugu bertze pare bat ekitaldi, baina orain bai ari gara egunari begira, egunean zer egin, eta gu jardueratik amintzat hortikan. Irailakuk bai izango dela trenbidea zen gure ibilbide historikoaren bukaera bezala, eta trenbide horrek berara eramango gaitu, eta berara joaten direnez Lesakako ikastolatikan, gero Labiaga ikastolara, ekitalditxo batan eginen dugu, eta gero bai hola kontzertuekin eta irailan egingo dugu Lesakan bertan azkeneko ekitaldia, motorraia erabat berotzeko Nafarroinez egunari begira. Bai, jardueren aldetik hori, gero komunikazio taldetik, kanta, bideoklipa eta hori sortzen ibili gara, bertze taldekin, koordinatuz, logoa eta leloa sortzen ere, baina gero gure lana dena komunikatzea egiten den guzti hori, eta gero ingurumena taldekuk ere antolatu zuten erreka garbitzea, live ireki bai proiektuarekin elkarlanean, eta egiarran ekintza polita izan zen, guraso eta haurrak errekan sartuta garbitzen, ze horrekin ere kontzientzia pixkot hartu nahi dugu, Nafarroinez berak, egunak berak, sortzen du kalte bat, pixkot, kalte ekologiko bat, eta horri konpentsatzeko horrelako ekintzak antolatzen dira, eta gero hain ezaguna den oinez basoa ere, hor ere parte hartuko dugu, Lesakako udalaren laguntzarekin, eta asmoa da, Nafarroinez pasatakoan 11.000 zuhaitz desberdin landatzea, gure herrian dagoen Fraine mendiak sute bat jasan zuen iaz, eta pixkot hori herriari emateko ere zerbait, asmoa dugu hori lantxo hori egiteko, pixkat konbentsatzeko, herri mailan ere zerbait egiteko aurrekin, eta hori, ekintza eta ekintza gelditu gabe gabiltza, baina gogoz. Komunikazioaren ikuspuntutik, horrelako besta bat eta hainbeste ekintzak zabaltzea nolakoa da? Ze antolaketa ezberdina da, azaldu pixka bat? Bai, egiarran, gu ere ez gara profesionala, gu dena gara, gurasuk, ikastolako gurasuk edo, baina bai taldetan sartu gara pixkot, gure lanbideagatik edo, pixkot ikusten genuen tokin, eta egiarran guk suerte handia dugu, komunikazio taldein profesional handiak ditugula, telebista munduan, irrati munduan, prentsan dabilen jendia, eta hor gabiltza pixkot, momentu batzutan dugu sekulako lana, ze koinziditu digu egun haunitz jarraian ekitaldei importantik, kantarena eta bideokliparen aurkezpena, aginakoa, gauza desberdinak, eta hor gabiltza, sare sozialetan, Facebooken batez ere, horde indar handia jarri dugu, ze jendiak jarraitzen du, eta hor ez dugu nahi notizia batek beste notizia zapaltzea, hor gabiltza, koordinatzen. Aste honetan dauzkagu gauza guzti hauek emateko, gero sartzen direta hartin. Elkarrizketa bat, eta kindundik, eta hor gabiltza, zorionez WhatsAppa daukagu, eta haunitz laguntzen digulana momentun, orain jazu honat, horra, Nik erraten dut, Nafarroinez bukatzen kendu barutela WhatsAppa. Zorionez eta zoritxarrez ere, ze gaude, 24 orduz, lanin. Nik ere deskantxo txiki bat dira. Ze internetekin ezberdintasun handia da beste Nafarroinezekin konparatuz? Nik uste bai. Azteko bileratako gelditzeko gauza guztietako errestasun pila bada, pero komunikazio mailan zalantzari gabe, barne komunikazioan nik uste dut hor ere gehien.
Ba, ez da, unistan hori, bilerak antolatzen dira, denek ezin dugu joan, baina, bueno, denek dugu hitza hor momentun, edo zen gauza zabaldu, gelako talde guzitara, zabaldu herri mailan, eta hortxe, sortzen duzu testutxo bat, bai email ez dela, edo internetez, edo WhatsAppetik, ba, egun osoa, ni egun osoa mobilakin egia da, bai, eta lanin nago, ematen du. Bueno, eta ikastola bera ere aldatu egin da, ez da berbera 1988ko ikastola eta gaurkoa. Bai, 88ko Nafarroinesen lortutakoarekin egintakoa, uste 91an inauguratu zela, eta beharrak erabat aldatu dire, ez, ordutik onara, ikasle kopurua, ordutik onat igual lantzeko izango da, bai, hasieratik handitu dela pila bat, baina ordutik onat kopurua hor. Zazpiken hasi orain egundi gotxi. Hortxe eta bentxe, bai, beharrak aldatu direla, ez, ez dugu psikomotrizitate gela bat, ez dugu jangela handi bat, ez, lehenago jangelara joaten ziren, bueno, ni txikia nintzenean, publikora igotzen ziren, bazkaltzera, baserritako ikasleak. Orain ja, gero eta jende gehiago bazkaltzen du, orduan ikustu du psikomotrizitate mailan eta jangela mailan hori direla beharra handinak, ez, gure etxea, txikia da, zaharra da, nahi dute egitura aldetik eta ez iztu ampliaziorik onartzen, eta orduan bertze anexo bat egingo da, jangela, psikomotrizitate gela, eta haur hezkuntzako gela hartuko ditunak, orduan horrek emango dio espazioa bertzeari, bertze baliabide gehiago jartzeko. Ilusioarekin orduan hartu duzue. Hartu beharko, ilusiorik gabe, batzen al. Antzinera, ez. Bai, egia erran baietz, ez? Gero, baduzu lana, baduzu konpromesoa zukartatzen bezala igual pantaiari begira eguna unitz, baina gero haude momentu, lehengun bezala bideokliparen aurkezpena edo bertzea do. Ase betetzen zaitunak, eta gero ikusita ze elkarlan, ze lan elkarrekin humorez, eta nik uste dut horrek atetzen dela intzinera hau, bai. Eta gero harreman berriak ere, azkenin honek albidetu du, gurasoa unitz, ikastolan denek elkarra ezagutzen dugu, baina batzutan bakarrik patioan epa edo parkin edo plazan. Baina orain tokatu zaigu, guraso ezberdin, irakasle herriko edo zenekin lanin, aste guztia lanin, harreman berriak eta egerran hitz polita. Eta ikastolan beran ere aurten, Nafarroainez usaina dago. Bai, aur guzik daude kamisetekin, bikin batin, herrin ere, dena da. Eta kantakin, eta hor guzik dakite euren guraso gehienak daudela hortan, eta dena ez dakit, aurrak ere daude. Aurrak ejatzen dire bilerataz, berriz bilera. Gauzen bat bilera, eta bai. Nik uste bertze ekintza bat antolatu behar dugula, bilerik gabeko eguna, aurrentzat, edo olako zerbait. Zentxarra izango. Bai. Lan handia, baina azkenean egun polita. Esperientzia polita, orokorrean. Bai, urte polita. Eta eguna nolatitzen den, hori da izango daia San Fermina bukatuta gure erronka nagusia. Bueno, espero dugu gauzak ondo joatea, egin dutzuen lanarekin eta bideoklipa momentuz polita da, harrera ona izaten ari du, arropa ere, ez da? Bai, arropa ere egiarran material taldekuk horretan dabiltza, eta kristolan hartu dute, modelo berexi eta desberdinak, kanpotik ere hori aditzen dugu, aukera unitz, indituzte hori. Lehenengo udazkeneko arropa, gero udaberrikoa, ja uda aldera kamiseta, hori, sanfermintakuk, baina baita ere udakuk, eta lan handi hartu dute, arropa pixko desberdina izaten jarri dute indarra. Eta, oraingoz ere harrera ona ari da izaten, eta... San Anton kalean dago denda bat, asteburutan, eta San Ferminetan ere egunero, Aldezarrean Iruñan. Eta, lesakan ere bertze denda hori, San Ferminetan gehigarri bat, gero irtera pila bat, oinez txokoan ere, egonen da, orduan ikuste dut, nahi dunak badula aukera ikusteko eta erosteko. Bai, web horrian ere, badugu, ikastolako aurrekin eta gurasoekin ateratako bildumatxoa ikusteko jendik zer baden, eta hori antxe jarri dugu, ikusteko zer daukagun, eta konten. Eta momentuz, lesakara gerturatu nahi duen jendea, orain badaki edo lehen ere hor egongo zaudetela eta San Ferminetan ere. Hori da. Bai, gonbidatzen dugu lesakara eta Iruñera, oinez txokora, etorri nahi duen guztiak, izanen du. Antzi gabe, urriak 15 dela Nafarroainez lesakan, eta honiztan urtea dela, ekitaldia honiz dela, eta azten zaigu. Antzi zaigu itxe, minio, nik uste garaia dela, urriak 15 hori azpimarratzeko ere. Bai, festa nagusia urriak 15. Hori da, ja, denok espero zaiteztegu. Eskerrik asko etortzeagatik. Eta sorte handia. Mila esker.